Kaixo, ongi etorri beste bideo batera. Bideo honetan jarraituko dugu dama amaierekin, bigaren kontra, eta bideo honetan ikusiko dugu gaztelu bigaren kontrakoa. Hemen dakagu posizio oso tipiko bat. Bioi txuria korotzear dago, eta dama beltzak babesten du koroazioa. Eta gainera errege beltza oso urrun da. Eta hau berdinuta da. Errege beltza urrun egi da. Adibidez, errege gezortzi koroatzeko kurazioa laguntzeko, dama dezortzi, errege gezazpi, dama gebost jake, errege efezazpi, dama jesei koroazioa babesteko, errege gezortzi. Eta hori da beste pioiekin egiten genuna. Behartu errege txuria bere pioiaren horrean. Baina orain horrek ez du balio. Zekatik, dama gesei eta gero errege atxezazpi, errege beltza ezin delako gerturatu, errege debi, errege itota delako. Bueno, ze gertatu behar da, irabazteko. Irabazteko, eradotzen ari den erregea, kasu honetan, gesei edo efezazpitik bi laukira egon behar du. Hau da, gutxi gora bera, marra horren barruan. Posizio honetan errege beltza geseitik edo efezazpitik bi laukira dagoenez, hau irabazita dago. Noski bere txanda baldin bada. Gero ikusiko dugu beste adibide bat, naiz eta pioiak koroatu, hala ere irabazita dagoela. Baina hori oso kaso gutxi dira. Gero ikusiko da. Bueno. Venga, oposizioan, beltzaren txandak, dama dezazpi jolastu behar du. Hake. Berdin dio nola doan, errege gezortzi edo, errege gezortzi oso errez izango zen, errege gezei luzeago da, dama esei, errege gezazpi, eta orain beltzak bi aukera ditu, dama ezazpi edo dama efesei biek irabazten dute, adibidez dama ezazpi, errege gezortzi, erregea efesei, koroatuko du pioiak, azte sortzi dama, baina orain erregea gesei. Dama txuriak ez daukara okirik jake emateko, eta hurrengo mugimenduan beltzak emango du jake emate. Zegertatzen da, gezortzira ordez juten baldin bada geseira? Orain, dama efezortzik ez dio usten gezazpira juten errege txuriari eta hau irabesta dago oso erraz. Eta noski, dama ezazpita gero errege atxezortzira juten baldin bada, errege efezortzik xake emate da. Bueno, ze gertatzen da, errege gezazpita gero ezazpin ez bain badu jake ematen baldin badugun efesein, dama efesei. Errege gezortzi mugimendu bakarra eta orain erregea esei. Koroatzen baldin badu, atze sortzi dama, orain dama efezazpi, mate da. Bueno, eta orain ikusiko dugu lehen esan dizue edan adibide pitxi hori. Dama, damaren kontra. Posizio hau irabazita dago. Zergatik, errege beltza oso gaizki kokatuta dagoelako. Baina oso zaila da irabaztea. Hori ikusiko dugun bezala. Lehengo mugimendua, dama C5. Hake. Zerrekin jolasten ari gira? Zutabean hake ematea eta dama irabaztea. Beraz, erregea lau ezin da jokatu, dama zazpi eta gero dama irabaziko dugu, baina beste hiru aukera daude. Hasi gertatzen da, hemen errege B3 jokatzen baldin bada. Dama B5, errege A3, errege A2 berdina izango den, gero ikusiko dugunez, dama A5, errege B2,
dama B lau jake, eta hau irabazita dago. Erregea A2, errege C2, eta horrengo mugimenduan bate da, erregea juten baldin bada C batea, dama C2, errege bat, dama C2 bate. Bueno, ze beste aukera dakagu. Hemen, errege B2, lehen bezala hoia ikusi dugu, dama B lau, eta hoi beste dago. Eta ze beste aukera dago, errege A2, hemen. Orain ezin dugu jolastu errege C2, ze jake ukiko luke errege dama beltzak. Beraz, luzeagoa da. Dama B lau, B batea ezin da jolastu, dama C2 bate delako, errege B2 antzeko izango da, luzeago izango da, errege A3, dama A6, errege B2, dama B post. Terren berriro, nolabait bi aukera daude, errege A3 eta errege C bat, errege C bat eta gero dama C lau, noski D batera ezin da jolastu, dama C2 jake, errege bat, dama E2 jake, eta gutxiago errege B batea, dama C2 bate delako. Baina errege B eta gero, lehen ikusi dugun alderdian bezala, variantean bezala, dama B lau jake, eta irabazta dago. Beraz, dama B posta gero, errege A3 da gehien luzatzen duna, dama A bost jake, dama errege B2, dama B lau, errege A2, eta orain lehen bezala errege C2, eta hau irabazta dago. Ikusi duzuenez, oso prozedura komplexua, espero dezagun inoiz ez jolastu behar izana. Bueno, eta hau izan da dena, eskerrik asko hor egoteagatik eta beste bideo batera arte.